Nik ustet postretan daola alimentazio mota bat, oso importantia. Eta geho dare postren barruan, postre mota bat, haundila, jogurrak, frutak, gauzasko batiduak, oso, oso onak alimentatzen dutenak, bakasue erabiltzea dieta on batian, ni ez dut ulertzen bizitza osoa dieta regimen baten bizitzen. Nik uste dieta izan behar dula bizimodu bat. Eta hoi da nire eta esatezun. La borratxera es mala hasta de leche. Da, nola jaten dezu, nahi, karo, ni badaki restaurantian egiten detela postre después de comer. Eta orduan izan behar du postre harin bat. Ez oso kaloriko, ez oso betegarria, izan behar du harina, zeren jendea, aiatzea postrea beteta. Eta orduan izan behar du gauz bat, eta, bueno, ni ez nao gizena, postre jaten dut, nire semek ez dare gizena, jaten dute postre, baina ze postre, ze janaia, nola jan.